Kaixo lagun. Lo egiteko arazoak ez bagiago keskatu. Hementxe duzu. Euskitze Pillow. Zure atsedenerako pentsatutako burko anatomiko perfektua. Erlaxatu egingo zara, ni neu zure ondoan, euskera dotorean, hitz egiten arituko banintz bezala. Zerbikalentzat diseinu ezin hobea du, eta gainera eskuinaldean zanpatzen baduzu, nire bertso bat entzungo duzu. Bertsotarako beti izan den afizio. Eta ezkerraldean zanpatuz gero, nire abesti gozo bat. Horroitzen izan adiskide, non zen horroitzen izan. Ez dago gauza lasaigarriagorik, gozo-gozo lokartuko zara. Aproposa emakumeentzat, probatu ezkero, ez dute beste inorekin lo egin nahiko. Eskerrak dibortziatu nintzen, orain ez dut senarraren falta sumatzen. Eskerrik asko, Euskitze Pillow. Eta benetakoa behar izan ezkero, deitu besterik ez duzu. Eta oraintxe deitu eta Euskitze Pillowa eskatzen baduzu, nire bisitaria saioaren troleia jasoko duzu opari. Ezin nobea burko eramateko, nik bezala gabon guztiak koñatuaren etxean pasatzen dituzunean. Aio!